Nolatan nahi beste jendea? Zerren zaion goteie? Zerren zaizadute? Floriatik gertetzeko kolan gaude. Ni hemen hau azkeneko 7 urtetan ta hondik estet lortu ertetzie. Hau ez alden bukatzen? Kau, atzena? Puf, ana atxinoan goa? Atzea? Ongi etorri Floreaga ikastetxea. Ongi etorri esan dut. Bai, eskerrik asko. Sartu beha... nik ez dakit zerrekin divertitxo berretxuten nire jarraitzailik. Hainbesteako ez da izango, zenbat jarraitzaile eusketzu ba? Nik 15.000, A ber, ni galtzen nahi izanen. Ze jarraitzaile? Ze, jendiatzetik alde guztua? Kea, hobe bai, YouTubeko jarraitzaiek. Aurkezpenakin zehiu ez, baki ustena sartu zaten. Hemen, DH-ko azkeneko kurtzen guzti. Ba, hau ze jun pasakoa. Ui, betxo zer da honorre? Bagoaz, Floreatik irteteko gogorik bai? DH lauko ikaslea bazara eta gehien deziatzen duzuna Floreatik irtetea bada, aukera paregabea daukagu zuretzat. 2017ko ekainaren 19an, goizeko 9etan, Onbozko aretoan izango gara zuen zain. Animatu. Bagan gara isola zuzetiko? Usteiat bizizan lako zeukela. Eta mila etorri Bagoaz programa berri, interesgarri, eder, liluragarri eta atsegin honetara. Baina partaide ez dute aioni pasatuko. Izan ere, hemen daude beraien benetako helburua lortzeko. Floreagatik irtetea. Leheneko froga aztearra. Eta zaila eta gogorra denez bakoitzak bere honena eman beharko du. Beraz, zorte hon eta azarria kastina. Kaixo. Izena bizena, favorez. Ni jago hirugarrena naiz. Ik zin lekek Floreatik gertatzeko. Ni bideoken da gero interneta izotzen dut. Bideoek, interesantie. Hoxe, hartara ikuste danak ze bizi ehar dagoeten.
Ta alako bideo beharra grabatzeko, zeikezu? Egunero grabatzeetik izten nahi nahi zenin. Orduan, oso luzik, ez dizeno. Ta, ze bana ezu Floriatik erten? Ba, esan diolako asko ikusi hor dala. Bale, eskerrik asko, urrena Flores. Iepa! Ene, gauki metxe bazatoz, zeintzea? Ni, Maritxunora zoaz, Floriagatik kanpora, naiz. Ta gainea, youtuber eta blogera naiz. Ta zeba ustezu bagoaz programan sartu zaitezkela? Nik, Euskaran, irakasleen azalpenak ulertzetute. Hori oso zaila da, Boa, hori zuertie, ba nik ez? Baina, zeintzea! Zer jesu hemen! Zigortuten hau, badakuste gaur segundan. Segunda ba? Aste hartie, gaur irakasle danak zazpirek arte beratzeie. Bueno, zei kalea! Kalea? Baina zer estetetaen? Kalea esan dut! Bueno, segin godeu. Ni bezalako pertsonak, eskola hontan galtzeko arriskon daude. Poz bakarrik gaude horakuk. Oso ondo, osatezaldi hau, nik zuek ikusi? Zinozuk egezu? Ta, zozo esoiten badakizu. Oxe ba, ez, ikusi hau. Urrengoen. Kaixo, ni Andoneta zazpi naiz, launentzat more. Ta ezautzu duzten jakerrik onena naiz. Ta, ze bana ezu Floriatik erten? Ba, eskolako ordenadore dana jaka ditutelako eta ja, aspertu jen naizelako. Ta aparte, fizika eta kimikan oso ona naiz. Orduan, galdera erantzuteko presto mozea, ez? Ni beti prest. Zein da Newtonen printzipioa? Ba, ene. Ene. Bueno, behintzen parragarrixe da. Parregarrixe ez, penagarrixe. Urrena. Iepa! Kaixo, zeba ustezu bagoazen sartu zaitezkela? Ba, Floriatik nahi zirten. Ingles maila? Good! Influencer! Instagram! YouTube! Facebook! Jarraitu nire zare sozialetan, anei da! Hemen ez aldau botoi korri neska altzeko. Zuzeikezu berriz hemen! Guardo solastizat. Bueno, esan urrengo izartzeko. Urrongo izartzeko. Honekin jai dautu. Bueno, esan urrena izartzeko. Ai, barkau. Apa, Godri! Bueno, sin más, euno. Gaxuek! Osasuna Marixek! Zaporez betiek! Ona! Nik eidekuk! De la casa! Pro! Ta ona zer dan ikusiko uste? Ez te bialuko. Urteo pasta eratezkimu. Ta bialtza deu, urren urti pasta ipe. Oxe baet, ona ene. Bueno, alare ez zehose aldatu. Bueno, jakinde bi gehi bi lau dala, noiz ustezu azizala gerra hotza? Negur? Nun sinatu zan bigarren mundu gerrako bakeituna? Ba, horrexen beko partidin, Urrena. Baina pasta egarri honak. Kalea! Zute, jakinde izena mandeben planetatik lau zare sozialetan ezagune dira, ez uste eskoli itxurona jasoko zula? Bai, ta gaina beste atzeko zazkarra di. Ta nik uste eskoli maiz mantetzeko osek amen gara errebela. Bueno, ba, orduan aukera bedi. Kastinaren ondoren lau ikasle izan dira hautatuak. Andoneta, zazpi. Aneida, Maria Gonu, Jagoa, Iru. Aneida, zuri ondo ematen zaizunez jendeari barre egitea, zuk txistei buruzko bideo bat grabatu beharko duzu. Maria Gonu, zu blogerra zarenez,
gameraren papera hartuko duzu. Andonetan 7. Zu gamerra zarenez lookbook bat egin beharko duzu. Modan dauden arropak erakutsi. Jagoa 3. Zuk eguneroko bideoak egiten dituzunez, zure bizitzari buruzko bideo bat egin beharko duzu. Guztiak adoz, ekin zuen lanari, zorte hon! Eta ondoren, epaiek beraien iritzia emango dute. Bueno, Aneida, probaren helburuetan, hemen ikusten zuen ikasle hauen pare bat atatzie, bale? Bueno, gauzietan, kurtzu hazidanetik ez debera parreiken. Zatebe agobixu bat itara estresa, baina honik egizan ez dut hori sinisten. Gauzietan ere ustez, euskerako irakazki falta dala. Claro, are txistiketatik zituen, baina ezke, oin behar falta dala, zenen jarri behar du txistikiten. Ni, hello, nien ez jarriko txistikiten hauei. Orduan, berreuk pertsona bat, hauei paliatako xona. Bai, zukon pentsa balo, txiste batzuko mola, hauei parre bat atzeko. Ok? Venga, hau dana zure zulatzet, suerte! Eta nik goin zein berdet. Egunon, Aneida. Egunoz! Ai, baina zein da pasatzen? Aneida, aitonak amonari ze santzion. Atención! Egon. Banago. Ez dut ez pilatzen. Lasai ez? Esan pilau bestela tontorra egon da? Qué estrés. 2+1. Aneida. Arrantzaria naiz. Hori, oinkanie guk emango nauta. Parisen erdixen zertzio. Erre. Ta, DBH bibe nola idaztea? Bibe o biubekin? Bibe? Bate! Benzema! Cristiano! Ixo! Baino, ixo noa. Gora! Hoxe banezka! Ixo beti gora, Bueno, zoze kontau, ez? 1, 2, 3, 4, 5. Bane, etzati duitu beste munduko esanik. Bideo egola, baina gure ustez. A ber, ikustea ez tezula inantzen undana. Ta nahi, badetzat bat guztau? Banei, asko gustatzat. Antzematean, zure nahi nezika. Da, oso ondo inde da. Grabatzeko erien. Da, edizizuk oso ondo. Da, guztetan zeitze batzuk, posibilidad asko duzula. Bai, nik egula opinatzen. Nik behin ez ditut ikusiolako bideoa, baina gaurkue oso nahi dituzat. Ta baki, lan handixe hartu ezula, bai edizizun da bai grabatzeko eran. Da, oso ondo, hola jarraitze batzu oso ondo bukako zu. Oran, Mariagonuren bideoaren txanda da. Gaurko hontan, Urola eta Kakuten arteko jolas moderno batekin enator. Nator, bras, las, bas, kas, hori da. Kas Royal. Ez dut ezer ziurtatzen, baina irabazten saxako gea. Azingo gea. Potente hasiko gea. Hortako, arkerak, erasora! Ba! Hau defenditzeko barbaro batzuki nekue. Barbaruk!
Baino! Ze pasatzea zuekin? Beka, atope! Honek ikusiko goin. Minero, bota torrie! Jo, ondo hasi gea, hau irabaztie gradu hau atatzi baino zailo da. Tronko! Oin nere txandida, Minero! Baina zu zeiezu karrukin? Oin modan da, Florian darako lako badauke be? Buf! Hau, lasei hartu behar da. Relax, stay calm, mindfulness. Ya está, relajaute. Hau, dominaute dao. Arkera! Eraso! Arkerak! Leñador! Ayama! Beka, defendiu! Barbaro, favorez, favorez. Ez altzeate konturatzen galduengo deula. Oin ikusiko zu. Leñador! Amar segundo falta 10. Tronko! Ontane ni nauzi. Bideo niretzako oso ondo lagunte da. Antzematea lan azten dizula. Jokue! Ez pilau, baina bueno. Pertsonajek oso ondo zauden da, oso ondo ondi. Oso paregarrexek. Zorionak, oso ondo indezu. Neire asko guztau zat, baina pentsatzet zure almendanak ez dituzula bertan eragutzi. Ta nik adibidez, pertsonajek neuk inventako nitun. Bueno, hori zego zan eraholku adibidez. Nire ikuspuntotik desente ondo da. A ber, ez tezu oso ondoen, eta zorionak esatire ez tezu merezi, Andoneta zazpi. Orain, zure txanda da. Kaixo denoi. Hemen, Andoneta zazpi, Clash Royaleko gameplay berri. Moztu. Lubuken berrekula? Koni? Hola baiztekela eraziko. Lubukede, ide, traje, movimento, presionosik erakuzten jokela. Eta gero jendi, aholkuk ematizko, hori nola ibili, eta hola. Hola, beste interneten jartzeka lookbook famoso. Bai da, ziztu hala. Claro! Look itxurakue eta book liburuna. Hola, pues ez? Bueno, hasia ja, bestela, ez te bukako. Bai. Gaurkoan lookbook bat preparen. Preparau. Eta nik ez dakitan nola iten lookbook bat, eskola juteko modelito presioso batzuk preparen. Hori zen behar ziok. Azteko, gizarteko klasea juteko, hementxe daukuzte bi modelo politxe. Ikustuzten peluka politxo horrek, punto klasiko bat ematexo, eta Amerikan horrek bizkerrale hori nola markatzen, hau zabalik utziko zuen, baiten Napoleon ere. Neska lerronek dauken soinekua, edo zeni ondo gelitzen sakona. Moztu. Ezin dekela parrein? Baina eske nola ingot lan hau? Lotzin nokena, baina etxiok inporta egin berde. Honei, barkaik. Non den etxikoan? Abai. Jantzi polit hauek, Amazonin dauzkuzte. Azkar erosi, bestela bate be geldiko izateta. Segin modu beste traje lotzagarri batek. Ez moztu. Ezin dekela parrein? Baina etzak izan traje lotzagarri txikukela, bestela zeinak erosiko txuek. Honei, lasai, Igual, zeinak erosiko txikoa. Iso da, zeiuza, favorez. Azkenin nire kulpez deskalifikako natxioen. Inglesezko klasa ez dakiuzten alajun, lasai, nik hortako modelito bat preparat. Inglesezko klasea juteko lehengo modelito polit. Hau, gona eskozez horrek beste punto ederra emango izu klasa juteko orduan. Originala. Ik behin ikusateko lako matematezko laguten. Igueltzikok, hon matematikakue.
lasai. On fizika teknika tokatzekela. Ta? Iguetziko kela ordena? Ez, ila modelo preparaute zaek erpetzeko. Oin, fizika eta kimikako modelituk ikusiko jo. Ez da Einstein bera etzan jun ainala moda. Bata txurit polit hori 1884tik daun modan. Taundiken danak emate be. Zeozatik izangoa ez? Matematikako modelituk ontsa ikusiko jo. Zeinek ez du ber poligrafoik matematikan? O kalkuladoraik? Konjuntonek bisek emateko aukeri emate izu. Urrena, erlijio klasako gure abitio presioso hau. Operazion bikinire ez basea hilen lasai. Abitio honekin ez da ezer notako. Ta gainea, zeinek ez du nahi goizin erropi aukeratzen ibili berrin abitio polit jau jantzi, ta ala, eskola. Bueno. Ta zesanik ez, gorputz eskuntzakue. Txandal polit horrekin, egan ere bai. Kursnabeten 10 ziurtaute. Ta 70 abdominal ti da. Azkena, baino ez gutxi importaduna. Euskerako modelitue. Baserretak traje polit bat klasikukau, ta aurrezkoet dantzatzeko onena. Modelito bat 2 gauzetarako. Bueno oingun bai bukaudela gure blogu. No sale baina super traje hori irakutsi edo? YouTuberan bizize oso zaiek, eta gaina oso negoten atxiok. Beste honen baten grabako jat. Bale, aio. Andon eta zazpirunderuten bezazpi. Zuk erakutsi ezu bideo hontan, almen guztixia ospitozula bideo egiteko. Eta baite oso trebizea da. Mare ez du guztau. Txiko, espabilago ez traje daukik. Nik uste zeo bexo hilaik ezen da. Erropi presentatzen nahi zinela, nei nearguri zantu zat. Oin, hobetzea. Iagomairu, azkeneko bideoa zurea da. Kaixo Anoi, gaur nire biztixe pixker bideo batek kontako uste. Ta laulaik eta ere izte batma, beste bideo bat ingot. Hortako, nire launei ezkaixoet launtzia, nahi ipini den probide, izen da pixker Florian ikisi duten gauze. Bat, errezatzen ikisiet, baino ez zuek uste duzten bezala. Ikusite, aurreko azterketan zuetako zenbat arrapanitun txulet diten, gaur azterketa zaie jartzi erabakidet. Galdera bakarra dago, 8. gaia, adiz lagunen, eta bektoreen arteko 2. mundu gerra. Galdera bat, boligrafoz? Boligrafoz! Zuk idatzi, dakizunan arabera. Balimakizu boligrafo urdinekin, eta bestela boligrafo txurisekin. Bat ematen boligrafo txurik bai. Nik neri berdet. Danoi eman alduzte papela? Hazi azterketekin. Gure San Jose, florea manzarena, santu izan bedi gure azterketa, nota ona atera dezagun. Orain bezala errekuperaketan ere, emai guzu 10 polit bat, bakatu gure suspentsoa, guk ere gure suspentsoi bakatzen diegunez gero, eta ez gu errekuperaketara eraman, baina atera etzatzu egoera ondatik, amen. Bai, San Jose asko londu berko zein atzo botanian joerikin, azterketa apratzeko esperantza gutxi zeuskera eta... Isilbai, beti amanatatzeta, beti erdi.
Bi, estilo eharra aukenun atxatzen. Pitxintxos! Venga, matala gazteko ordua. Hori da, ezazun nola gontzi berdun mantara. Oso ondo! Aix, ja ondizek egin aizate? Hiru, izisei buelta asko etzako eman behar. Bestela... Azterketa ontago zazpiuelta minimo izaie. Betu izuten ezka hori, 14 bueltan daoia. Hau da markie. Ni atzo gaueko maizetan atzin ditzen da, ez da izaie, ariketa simpli di. Iso! 10 minutu beratzeie, hobeto daun martxan zeitzie. Ehontzatea, 10 minutu hauetan 5 buelta eman ezkeo. Eta buelta bakoitzin horri alde bat ikisi ezkeo. Aprobaute, Ez daukazte erremesoik. Lau, egun honak ozen da diarka esatik, askoz egun hobio kartzela horretik. Bost, inok ezin haula isildu. Ze pasatzea? Ez que, gelan, pullin. Bueno, a ver, oazen gela, lasai. Bez ez que, kriston, bullie dago. Ah, hau da, bulli! Ze, ez da nahitzen? Ixo volumena. Zuek ez, arbeleku, Ze, arbeleku, Enuan zan. Hola honba dago. Sei, Lorian ikisieten gauze importantena, arazo txikisei bate importantzik etzakola eman behar. Maria, erlie. Nire izan dibe, Erlin kontra gauzeik onena geldiko diala. Black Beatles in the city, be back immediately to confiscate the monies. Ray Scrum, wow, my will. You sent flowers, but you said you didn't receive. Mike Wilmer. That girl is a real crowd, please. Small world, all her friends know of me. Young bull living like an old geese. Quick release the cash, watch it fall slowly. Frat girl still trying to get in. Haters mad for whatever reason. Smoke in the air, binge drinking. They lose it when the DJ drops the knee. Getting so gone, I'm not blinking. What in the world was I thinking? New day, new money to be made. There is nothing to explain. I'm a fucking black Beetle, cream seats in the Regal, rocking John Lennon lenses, like to see him spread eagle. Took a bitch to the club and let a party on the table, screaming everybody. Azkena, denborikin ikisiet, asteburun azkeneko egune ez dala mundun bukaeria, eta zelebratzeko egun badala. Erdu da ordue, ostirela da, benga dano batean, tilintalan. Bihar jaian, eskolarik ez, hau da poza. Bueno, hau izen da Florian ikisi juten gauze batzuk, eta bakizue, beste bideo handean dumazue, 4 laiketari ordu. Iago erugarna. Nik olako bideo ikuste jut. Ta ez da zurie asko gustauzat. Antzematean, 7 atal ezberdin dela. Ta, bueno, ez da pixke parre hori mandit, itzetxeakun dagoela, baina bestela, orokorrik oso ondo. Ba neire asko gustauzat, bai grabatzeko ere eta bai editatzeko ere. Eta emateunez asko ikisi dezu. Hitz baten, lotzie. Iritzi guztiak jakinda, orain, irazlea norden jakitea soilik falta zaio.
dugu. Beno, bideo onena egin duena. Eta beraz, Floreagatik irtetea lortuko duena da... Zer pasatzea? Ez dugu geratzea, Txirrine jo du! Ta orduan, aztik ez da honez, emaitzak, Beste urte bete hemen? Ba, festie! Zer? Ni? Baritxi! Bat, bi, hiru, lau! Ezingo dugu baula bukau, ez? Ja, arrazoie, hainbeste urte hemen egon da gero, hola aldeikire? Etorri zaizte! Bai, egixe. 14 urte ez hemen egon da gero, eskerrak emati tokatzezaku. Eskerrik asko ibilbide hontan gurekin entzaten da noi, eta jakin zuen guri erakutzetekue ez teula sekule astuko. Txiki-txikitetik erakutzi diguzue pertsona obio izeten eta gure honena atatzen. Guretzat etapa hau bukau da, eta beste bat azteaguz. Baina jakin ez duela sekula aztuko da beti eukiko dela bai bihotzin da bai burun, zein dan gure jatorrixe, eta nun eman diton gure lehenengo pauzu. Eta horregatik... Eskerrik asko!